Don, kikilikon, saltzapika, tortolika, de buluzon, aitona martxelon, amona martxelon. Botolo hau. Zer iaiz? Zer, iruditxoak egiten? Niri txikitagoak bezalako zea. Txiribito, nenito. Ez aldik lotxik ematen. Eta gainatze gaizki egiten dituen? Nolako gauza itxuzia? Eta, Jose, zer dukorik, ire lengusua, ala? Marineska! Marineska! Ai, txiretan! Kieto palau! Ontxo, tiberdin. Potolo! Zer nahi duk? Laguntza, Oin laguntza eske, Ontxo, seriai. Ikusiko nolako gauza politiak egiten ditudani. Zer dago? Baina. Txirri. Ez da txirri hau? Zer dago, ba? Ea. Zerua? Zer da? Txikia ba, neska? Txika? Ea, hau eta nahi dituk, totolo gehiak, hauek eskien behar. Otxo, itxusia dira. In behar dira gauza? Bazigia zer da. Katu bat. Katu atomikoa hau ere. Ea, katua. Kotxo, izatza. Da begia? Kotxo, argi. Bazegia zein behar dugu. Bi, prestatuko diagu trampatxo bat, txirri datorreneako. Egingo izkiagu olako iruitxo batzu, monigote batzu, eta txirri datorrenean, bizkarrean jarriko zizkio. Ea. Jo. Maizkia gura izeak. Arratsaldeon, haurtxoak. Arratsaldeon, mirrita txiribiton. Bien harrapatu gaitu, kontxo. Zea, hau alda sartzeko era. Hau alda leku batean sartzeko era. Kontxo, ez alniz ba, ondo sartu. Oso gaizki sartu baiz. Ustek abian harrapatu gaitu. Alde bine. Sartu behar den bezala. Eta nola sartu behar da, mirri? Nola sartu behar den leku batean, ba? Pomposo sartu behar da. Oso gaitxu. Ez alda izban. Fantasma bezala sartu baiz. Ez du bali jorrek.
ale. Ale. Bonpoxo sartu. Arratsaldeon! Ondo sartua naiz, Mirri? Bueno, ondo xamar. Estu balio. Eron, Ez du balio. estu da balio sarrera honek. Mirri, ez dut ez Estu balio, kontxo, baixi sartu ez berriz ere. Esan behar da, Bai. jainkoak digula arratsaldeon. Mirri, txiribiton, baina noiztik nora jainkoak digula arratsaldeon eta hoi denak... Bai, gorordo jaunek jarri dik. Euskal Telebistan, beharrezkoa dela. Etxan dik. Alde. Eroin zaitek? Txo. Jainkoak digula arratsaldeon! Zer, Mirri, orain ondo sartua naiz? Oso esi berrizen. Oso esi sartuan. Oain esan behar duk San Alfonso Maria de Ligoria kondigula. Eta nork emandu agindu hori, Mirri? Ba, gorordoren legusuak. Bai. Alde, sartu berrizen. Kontxo, alde. Oso ezin du. Txamonigotea, ez baita hazer. Beste hor. Bila jarriko izkizu. San Alfonso Maria de Liborio edo ez daki nor digula arratsaldeon! Oso ondo! Ondo sartu naiz, orain? Oso ondo sartu naiz. Postutzen naiz, tira, bazen ordua. Eta... Agurtu txibilen, agurtu ikere bai. Agurtu ikere bai, kontxo. Baina zer? Hoi da. Eta bain, danak agurtzako buelta pare bat, eman behar da. Zuek oso azkarra zeratela uste duzu. Oso azkarra gaituk! Ba, ideia txiki bat badut zuentzat. Gaur, arratsalde on guzti hoiek eman ondoren, ba, zuei berri txiki bat emateran entorren. Berri txiki bat ematera, zer berri! Pixka bat! Bai, Zer daukadanik zuentzat. Mirri eta txiribiton. Asko maite zaituzte danez. Bai. Asko nere bihotzeko laguna zareten ez? Bai. Orain, debuluzon bukatu bezain laizter, zatozten igana. Debuluzon amaitu bezain laizter, meriendatzera joango gera erera. Meriendatzera! Nahi duzue! Tira! Guazen! Guazen bikutak mundu! Ez dakit, Ainara urdapiletari monigote bat ere jarriote dioten atzian. Ez. Ez dizute garri? Ja, ikusiko aldegu, paspare. Ez dizute garri. Aizu, Ainara, baserrian omen, ibiltzen omen zara askotan, ez? Bai. Eta baserrian, ez dakit zenbat eratako abereak omen dituzu. Esan, zea abere. Txakurrak, Txakurrak. Zenbat, txakur bat? 3. 3 txakur? 3 artean ez zaituzte bajaten. Ez. Nolakoak dira txakur horiera? Bat, txiki-txikia. Pintxo bezalakoa. Segi. Gero bestia handixegoa. Handixegoa. Ertaina. Bai. Eta bestia? Bestia ia sartzen nahi da. Eta Zartzen nahi zarra. da, bai. Txakura txona izango da orduan? Ala txakura moña. Ez. Argi. Eta txakurra ez da parte zer gehiago? Katuak. Katuak ere? Bai. Ba, zuek nik uste zoologiko bat daukazuela, baserrian, A ber. Segi, zenbat katu? 3. 3 katu ere? Dana 3? Ja, nolakoa dian katu horiek? Bat, txikia. Txikia. Badaki beste hartaina eta bestea zarra. Ez. Ix? A ber, nola, segi. Eta beste bilak handiak. Eta beste biak handiak. Ze tamainetakoak. Ikara harre handiak. Ez. Horiek tigreak izaten baitira, Kontuz, ez katuak izaten, Eta zer gehiago? Txakurrak eta katuak. Badakit, xaguak. Ez. Xaguak ez? Zer ba? Zaldi bat. Zaldi bat. Bai.
Baina zaldi bat osorik buru bat aizat da dana, buztanat eta hankak da. Benetan? Eta zeiten duzu zaldi horrekin? Ba, osabak batzutan mendira eraman egiten du. Mendira eraman egiten du zaldia? Bai, Zertera? paseatzera. Paseatzera jakina, komenigarria da. Eta zer gehiago? Oilarrak. Oilarrak, zenbat? 3. Ez, Zenbat? bueno, 2 edo... 2 terdi. Ez, 2 edo 3. 2 edo 3. Bai. Batzutan oporraldietara joaten dira, ezta? Eta zer gehiago? Oiloak. Oloak. Eta txitoak. Bai, Eta txerriak? ez. Txerrik ez daukazue? Ez. Eta txiribitonak? Ez. Txiribitonik ez daukazue? Txiribitonik ez? Ez. Badaki zergatik ez daukazuen txiribitonik. Oso garestia direlako mantentzeko. Ikaragarri jaten baitute. Hoi txerria, baina txerragoa dira. Txerria bintzat, aunque sea, urde ezpikoak ematituzte. Horrek ez? Utzi izaguna bereak eta esaiguzu, gaur zer egin behar diguzu. Olerki bat esan. Olerki polit eta fin bat? Bai. Ea ba, zurea dena. Bat eta bat jakizak direla 2. Amorraina ur laizterretan garbi. 2eri bat emotek eta 3. Etxandik moltzan badikek diru. 2tan 2 nahitez badituk 4. Garizuman txardin tamakalau. 4az goiti, lehen maila baita bortz. Pasko zarat beharko diagu hortz. Biko berriz horra 6. Miko pixka baten gehi. Beti danik aipatuena 7. 7ak bat, 7 eta bat 8. 8 horrek 7adik 8. Baina 4ek bortzekin 9. 8ari sordakiola gaitzi. Muslariek bortzekin 10eko. 10ez guk agur mariendako. Aurrak ea, otoitza belauniko, maun mari egalak eroriko. Ziur nago milioika pusterri emango dizkiotela, ea! Zenbat diren, 6 batetik, 10, 13 pusterri. 13 pusterri! Eneko Marin. Bai, Mutiko txintxua? Bai? bai. Ea mutiko txintxonek nolako opizio nahi duen haundia denerako. Gruakoa, bere bilak eramaten ditunak. Nola? Gruakoa, bere bilak eramaten ditunak. Automobilak ematen dituen grua horretako gidaria? Bai. Bai? Bai. Eta zergatik edo zertarako hori? Multa jartzea atzain zaidalako. Nola? Multa jartzea atzain zaidalako? Orduan, hau ez da bat ere mutiko txintxoa? Oso mutiko gaiztoa? Esan? Gaiztoa izi, Ez? Bai. Multa jartzea gustatzen, ala jaina. Baina. Txirri baino gaiztoagoa. Eta nik uste ordurako ja gruarik ez dala egongo. Batez ere automobilarik ere ez dalako egongo. Ia ondia esaten zeako. Orduan beste ofizio bat aukeratu. Hori ez bada zein? Oraindik ez da pentsatu. Oraindik. Orduan ideia bakarra hori buruan, ez da? Bai. Naiz bat fiatzen, ez dakit. Neri multari jarriko aldidazu. Gaizki badago, bai? Eta mirri inoiz gaizki aldago ba. Ez, bere bila parkatuta gaizki bago, noski bai. Baina pailazoak ez dira bere biletan ibiltzen. Pailazoak ibiltzen gara, nola ibiltzen gara? Patinetan, eta espuniketan, eta erratz gainetan. Andre Joseba trompetak usten ninguenean erratza. Eta hola. Eta zu kotxerik aldaukazu. Bai. Eta egunen batean gruak ematen badizu kotxea zer? Ez dakit. Ez dakit. Marmarka hasiko zara ziur asko. Ez? Ez dakit. Ez dakit.
Eta zer esan duzu, egin behar duzula? Bitxiste kontatu. Bitxiste kontatu? Osea, gruakoak? Ez. Kontatu bada. Behin zegoen gizon bat eta juten da bere bila saltzen duten denda batea. Eta galdetzen du. Aizu, Renault bus baten zenbat pertsona sartzen dira. Bere izena dio, 5, orduan eman zaidazu mesedez 600 bat. Kontatu bestia, bai. Behin dago txino bat autobus baten eta esaten du. Atzeko gurpila galtzen du. Jaisten da txoferra, begiratzen du eta igotzen da berriro. Atzeko gurpila galtzen du. Jaisten da eta berriro. Atzeko gurpila galtzen du. Aspertzen da txoferra eta esaten du. Atzeko gurpilak ez du hitzeri galtzen eta aurrekoak irasiten du. Kotxe horri ere multagarriko altzen nioke? Agian. Agian. Ea zenbat puxtarri gure udaltzainarentzat. 8 batetik gehi 6, 14 puxtarri. 14 puxtarri! Onintza López dugu. Bai, Gure neskatilau eta nunbait uretan oso pozik ibiltzen omen da. bai, Bai. bai. Oso neskatil garbia zara orduan. Bai, Ez, baina uretan ibiltzen da, igeri egitea gustatzen zaiolako, ez alda egia. bai. Txitxarro komplejua dula esan diaten eri. Ez, Ez, daukazu txitxarro komplejua? ez. Esaiguzu, uretan itxasoan zehar, igeriketan zabiltzanean, zer eratako gauzak aurkitzen dituzu. Ba, txirlak bakarrik. Txirlak. Estik ez. Xardinik? Ez. Xardinzarrik? Ez. Xardinzarrik ez? Eta xardin berrik ez da? Ez. Eta piratik ez aldi ebiltzen ba. Ez. Ba, guk aurkitzen ditugu tortolikangoa zenean, Banik ez. Zuk ez. Baina nun ibiltzen zara, etxeko bainuntzian. Ez. Etxeko bainuntzian ez dago piratarik. Bueno, gurean bai, Txiribiton sartzen baita, eta nahiko pirata baita txiribiton. Aizu, gainera beste gauza bat. Esan didazu, ez daudela oso pozik saltsa taldean egotiagatik. Mirrik traba jartzen dituelako. Bai, pixka batzuk. Mirrik traba jartzen dituela. Pixka batzuk. Pixka batzuk jartzen dituela mirrik. Bai. Batez du jartzen. Hola, hala. Telebista etortzen olako gezurrak botatzea. Ez diaga zurrak. Zer ez du telebistako nagusiak nik telebistatik botatzea? Ez. Traba jartzen dituela esaten dutelako? Ez. Mirri oso txintxoa da. Hola, hola. Hola, hola. Bai. Munduko bailazori txintxoena. Ez da niri bailazo txintxoen sari novela ematekoa ditateta. Ez dira nisten? Ez. Zer egin behar duzuen? Ez dantzatu. Dantzatu? Bai. Mirrien omenez? Ez. Bai. Ez. Baietz. Ez. Baietz. Ez. Baietz da baietz. Ez. Agurra, dantzatu, mirrien omenez.
Goa zurekin asarreon, nola oso ondo induzun dantza, pozik nago orain. Ea zenbat puxtarri sortatzen zaizkigun. Pilo bat, 6 batetik, gehi 8 bestetik, 14 puxtarri. Oso ondo! Oraingo joia hau, kantari famatua daukagu. Ez. Bai, Gorka Konor edo Gorka zopa López. izena duen hori ez dela izan. Gorka López. Gorka López. Nola, lehen esan diazun musikaria izen nahi zenula, nik uste nuen Gorka Abekren edo hori zenera. Bai, musikari izan nahi alduzu, bai ala? Bai. Musikaria. Eta zeratako musikaria. Ba, rockeroa. Rockeroa? Bai. Agatxe botika eta maki! Bai. Bai? Eta esatateko zergatik ez, biolin jotzailea. Ez deitelako gustatzen. Baina, joan dako ostean ona etorri ziren, zera, mutiko asko eta neskatil asko txikiek eta biolina jotzen. Eta oso ondo jotzen zuten. Zalda polita hori. Ez. Ez da polita biolina jotzea? Ez. Zer da polita bombardoa jotzea? Bai. Falteria plus. Eta zuk egin behar diguzu hemen, era askotako gauzak, badakizkit, baina jai egunetan beste eratako gauzak egiten omen dituzu. Bai. Esate baterako bihurrikeriak egiten omen Bai. dituzu. Nolako bihurrikeriak, kontatu gero nik txirriri egiteko. Estorak. Estoak. Gaiztuak, baina nolakoak, bate kontatu. Ba, adibidez, zuaitzetara igo eta adarbatik beste adarba kendu. Adarba kendu, Bai. abora, zuaitz gaixoa. Beste bat kontatu, ni zuaitzetara hilo eta goitik txisa egin. Eta azpitik pasatzen dien amoinei buruan txisa egiten diet. Beste bat kontatu. Gehiago ez? Ez, horiak aldia bihurrikeri guztiak. Bueno, batzutan beste batzuk egiten ditu, baina. Baina ez duzu propagandarik egin nahi. Ez. Igual kopiatu egingo dizkitzute. Ederki, oain orduan Gorka Lópezek egingo dizkigu hemen ikaragarrizko imitazioa. Bai. Lehenbizi Dona Latarena, gero Tximuarena, gero Oiarra, eta gero ez gehiago. Igela, esan dira. Bai. Igela, egin zazu. Sí? Sí? Azkeneko hori ez dakit igelarena, lagizonarena zen, baina tira. Ea zenbat bustari eman dizkigute. Ea, 5, 7, 13 puxtarri! Amairu bustari! Ea. Amaia Sánchez. Bai. Eskatil pinpirina. Eta oso familia honekoa gainera. Bai. Bai, ni bezala. Ezta? Zein da hobeagoa, zurea da nerea? Nerea. Nola? Nerea. Ba, hori zu pentsatzen duzu, baina niri askoz da hobeagoa, Ez. Zen bazarete zuen familia? Lau. Lau, kontatu. Xan. Nerea naia, Anaia? nere eta Aita? nere ama. Ama? Iru. Eta ni. Lau. Eta ez da inor gehiago bizitzen etxe hortan. Ez. Bai, lehen esan didazu beste bat bizi dela. Nere txoria. Txoria. Eta nahiaren nahiko pajaru omen da, ez? Bai. Nolako txoria da hori? Kanarioa. Kanarietan jaioa? Ez. Ez nun jaio da. Madriden. Ez. Ez. Alzan. Altzan jaio da? Bai. Gehiena jaioetzen dira Ameriketan, estatu batuetan. Hori altzan jaio da. Bai. Eta zeratik ez behan. Altza Felipe Petrolai, hoi da? Horkoa ez. Txaten nuenik, espare. Eta txori kantaria da? Ez. Ez du kantatzen? Ez. Nire txoriak opera eta guzti kantatzen du. Bai. Eta zeiten du, asko jan? Normala. Normala, zer da normala? Txiribitonek bezala? Ez. Gutxiago? Bai. Zenbat gutxiago? Zakit. Zer jaten du, bokadilloa jaten du? Ez. Alpistea. Alpiste jaten du? Nahi zegoela, tortilla, alpiste tortilla bai. Baina bestela. Eta zu zer egin nahi duzu hemen debuluzonen? Abestu. Abistu? Zer?
Urtzintxako janean. Urtzintxanean? Urtzintxako janean. Txutxunean? Urtzintxako janean. Urtzintxako janean. Esan, ba, kantatu. Urtzintxako janean jauztiko adaskatik adaskarat zuk esaidazu ama zergatik ez diren erortzen lurrerat nik ere nahi nuke izan urtsintxa bezala hain gora, hain trebe izateko libre. Oso kanta fin eta politxa gaina, urtsintxaren. Zu ere urtsintxa bezain politxa zarata. Ea zen batzu bustarri dauzkago. 6 gehi 5 11 pusterri. Ai, zein behan du etorri zaigun Iban Garmendia. Zalduan etorri neba. Bai. Oso pustarriekin hor lotuta. Serio, Bai. Axerre? Ez. Ziur? Bai. Bai? Bai. Bai? Bai. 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 Ez. Bai. Hola jartzen balin bazara, ba. Eta bai. Mirriekin ez duzu egon nahi? Bai. Ontxo! Ea. Tipa gorra dauka honek, no. Azu aragizko altzara. Bai. Marmolezko ematen duen, eta goxo, zego gorra, mutiko. Aizu. Zer nahi duzu ondi izatean? Ze ofizio nahi duzu? Mekanikoa izan. Mekanikoa jendeari torlojuak estutzeko ez nasan diazu, ez? Bai? Ez. Ez. Berritzez? Ba, nik jende askori torlojuak estutuko nizkioge. Badakizu esate bateako nori. Bai. Nori. Frankensteini. Bai, Frankensteini. Bai, jende asko zer gehiago hori. Esate baterako txiribitoni. Zuk ez? Bai. Eta bai eza parte zer dakizu esaten. Luzesko. A ber, esan gauza bat. Bihar. Bihar dakizu esaten? Eta atzu? Ere bai. Ze ondo. Iban, haizu baina, hitz gutxiko mutiko zera, Esan diate hitz egiten baino dakizula kantatzen, ezta? Bai. Bai. Eta zer kantatu behar diguzu? Xixin gorri-gorria. Xixin gorri-gorria, bai. Bai. Xixin gorri-gorria, bai. Kantatu ba, xixin gorri-gorria, bai. Xixin gorri-gorria bustan beltzarekin, bizkar flakoa eta adar zorrotzekin, dindilinda landolon zintzarri batekin, jendeak tentatzen du trapu gorriekin, burua astindua xexenak horrika, alkategi zenari atzetik segika, Andrea zizaio besotik tiraka, hor bota ditu biak itzuli purdika, Luxiok heldu dio biadarretatik, pentsatuz ez daukala xexenak indarrik, hankaz gora bota du Luxio kolpetik, telefonoarian utzi dut zintzilik. Hitz egin gutxi, baina kantatu oso ergi. Atxagura pixka bat, zenbat pustarri dauzkagun guretzako. Ba, askotxo dira. 5 batetik, 7 batetik, gehi 6 13 pusterri. Eta belaxe gauden, bigarren zatian. Izarrak direnean ilunperik ez eta zerua irrifarrez. Ai, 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 zerua irrifarrez. Ai, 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 ai,
Udaberri denean, tristurarik ez eta lore denak kolorez. Ai, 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 lore denak kolorez. Ai, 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 lore denak kolorez. Eguzkia denean, olaturik ez eta itxasoa arrainez. Ai, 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 itxasoa arrainez. Ai, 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 itxasoa arrainez. Aize goxo denean, bero hondirik ez eta mendian atseginez. Ai, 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 mendian atseginez. Ai, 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 mendian atseginez. Lagunak garenean, aserrerik ez eta denok alaitasunez. Ai, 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 denok alaitasunez. Ai, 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 denok alaitasunez. Emaitza eman beharko dizuet. Pikak 51 puxtarri lortu ditu dagoneko eta 38 salsak. Beraz, 3 puxtarri bakarren aldea dugu. Eta has gaitezen bigarren zati honetako lehenengo frogarekin. Entzun ondo saltsa eta pika. Toponimoak, hori zer da galdetuko duzue askok. Herrien, ibaien, mendien izenak entzungo dituzue ondoren. Zuek hori adierazi beharko diguzue saltsa eta pika zer diren, mendiak, herriak, ibaiak. Beraz, adi egon saltsa zuek entzungo dituzue lehenengo toponimo borobiloiek eta. Hasi. Urola. Gorbea. Alkantarilla. Aramaio. Loiola. Herria. Bai? Aizkorri. Mendia. Irati. Irrati, herri irratia eta Euskal Herria. Arga. Zer esan du? Elgeta. Gaita? Mendia. Erronkari. Erronka idena, asarri dauna. Eta Elizondo. Iria. Herria. Idia nola izango da idia, elizonduan bat dago. Azoka mutorra dituten eanta. Dira ba, bataz beste saltsak 5 asmatu ditu beraz, 5 puxtarri saltsarentzat. Eta ea nolako suertea duen oraingoan pikak. Aurrera pika. Nerbioi. Mendia. Anboto. Mendia. Mundaka. Mendia. Ega. Eta. Bidasoa. Ibaia. Txamantxoia. Elantxobe. Elantxobe? Herria. Angelu. Ingelua? Mendia. Belagua. Herria. Eta dantxarinea. Herria. Txuma, gehiago txibito nahi zaratu iten du dena. Odolo zinez horre. Ontxo. Gaurkoa benetan gogorra izango delakoa nago. Pika taldeak ere 5 asmatu bai ditu benetan. Eta goazen bigarren frogarekin. Bigarren froga nolabait esatearren gastronomikoa izango dugu. Baina badakizue debuluzonen ez dagola ezer errezik. Jatea guztiz erreza izango litzateke, edozein gauza eman eta partaideek jan eta jan. Baina guk oztopoak jarriko ditugu, oztopoak hauexek izango dira. Azturik nengoen, azeitunak izango dira gaurkoan jan behar dituztenak, salsa eta pikak. Eta oztopoak zintzu? Eskunarruz izkutatu beharko dute haien eskua eta
zotz edo txotx batez harrapatu beharko dituzte azeitu. 2 minutu dituzue salsa eta pika, ea nork azeituna gehiago jan. Denbora! Minutu bat. Eta mesenez mirri eta txiribiton. Txintxo eta zuzen, ea, zenbat izan diren harrapatu dituztenak, eta... 77. Kusitezke, eh? Saidazue okerrik gabe. Zenbat salsak eta zenbat pikak. Asko ze gutxiago. Tira, mirri eta txiribiton. Asko ze gutxiago. Dudarik gabe. Nork beraz gehiago? Saltsak 77. Pikak 22. Beraz, ala bada, 15 puxtarri emango dizkiogu saltsari eta 10 pikari. Eta guazen haurtxoak gaur telebista aurrean zaituztegun hoiekin. Galderatxo bat daukagu astero bezala zuentzat prestaturik. Ondorengo frogan, hurrena ikusiko dugun hirugarren froga horretan, doinu ezagunak entzungo ditugu. Oso doinu ezagunak. Nongoak dira doinu horiek? Ze herritakoak? Hau da aste honetako galdera. Ze herritakoak? Nongoak dira segidan entzungo ditugun doinuak? Zuen erantzunak, zuen postalak, oizkoa duzutenez, Don kikilikon 625 posta kutxatila Donostiera bidali beharko dituzue. Don kikilikon 625 posta kutxatila Donostiera. Ze doinu dira hirugarren frogan azaltzen diren hoiek. Eta guazen aste honetan sarituak atera zareten hoiekin. Hainbat postal ditugu aste honetan ere, eta hoien artean 3 izango dira aste honetan Txirri, Mirri eta Txiribitonen Tortolika diskoa jasoko dutenak. Ea Mirri eta Txiribiton! Eman! Tonto! Irati Agirrea Zaldegi, nongo Elgoibarkoa! Amaia Garikano Tolosakoa! Tontola! Eta... Adurgoiko etxea etxarri aranazekoa! Beraz, Irati Agirre Zabaldegi Elgoibarkoa, Amaia Garikano Tolosarrak eta
Adur Goikoetxea Etxarri Aranaztar mutiko, neskat, no, mutikoek jasoko dituzte tortolika. Gure 3 diska bakarra da, bakoitzak alemana. Eta guazten, azken frogarekin salsa eta pika. Aitatu dudan bezala, doinu batzuk entzungo ditugu, eta oraingoan bai esango dizuet ze doinu diren. Adi egon beraz, Sevillanak dira. Sevillanak dantzatu beharko dituzue, eta horretarako dagoneko prestatzen ari zaizkizuete mirri eta txiribiton, honelako apaingarri batzuk. Doinua berehala entzungo duzue, eta salsa eta pika. Ea nork egiten duen hobekien dantza. Nahi duzutenean, mirri, txiribiton, salsa eta pika. Ay, me alumbran de madrugada la farola de la playa. Me alumbran de madrugada lo único que me alumbra cuando me voy a acostar. Que lo único que me alumbra cuando me voy a acostar, que la horita del día es tu 24, la misma que me tiene. Egia esan, bai salsa eta bai pika, agian aurreskua dantzatzeko onak izango dira, baina Sevillanetarako ez dute beren egokitasunak egik ezaldu. Baina, intentzio honekoak izan direnez, behipein 10 pustarri eman beharko dizkiegu. Bai salsa eta bai pikari. Eta horrek zer esan nahi duen? Zera ba, pika taldeak jasotzen dituela gaurkoan 66 pustarri! Eta diska bana, ez dut pentsa. Amen, eta? Amen. Eta gaurkoan pikak 66 pustarri jaso baditu, salsa taldeak 2 pustarrigatik irabazi dio, beraz, 68 pustarrigatik salsa taldea! Mirri eta txiribiton, eta 3 pailazuen tortolika diska berri ere bai. Eta honen bestez amaitzen dugu aste honetako Debuluzon. Laizter arte! Crispin abila da eta bailazoak Andaluzian dabilzkigu. Atze aurre Franco egin ondoren, Txiribiton Crispin Guardia Zibilaren gainean erori da. Hortik aurrera edozer gerta daiteke. Crispin! Xurro kaskilotua zaizu! Xurroge! Iletente bazian potolo bate! Iletente bazian potolo bate? Potolo bat! Txiribiton? Txiribiton ezin izan diteke bandido bat, mirri. Baspare komeniko litzaketeke zertxo baita egitea, txirri. Guazen gubiok mendira, guk atxilotuko dugu benetan txurro hori eta ekarriko dugu eta askatuko dugu Txiribiton. Horixe, bai! Bat, bi! Undo! Baina zer egin di, Crispin? Egia alda Guardia Zibila azkindu duala. Eta nola?
Vale. Bravo. Bandolero bikaina. Honen mokadu bat berezi di. Edarrak hartuko dituzte, edarrak. Bai. Lasterrakabo xurro. Eta potoloa ere. Lazai, Crispin, lazai. Honezkero kartelagia jarriak daude. Eta 2000 ogerleko harrapaten duenaren za. Honezkero ia harrapatu da dago. Guazen kuartelizora. Guazen, Crispin, guazen. Gero harrapatuko ditugu. Zer, potolo? Tripa ondo bote alduk? Gurekin gelditu behar du, potolo. Gure zaindari bezala. Hammote. Hauna, senyoritoren bilagun asilotu ditugu. Zar daitezela. Txiribiton, aspaldiko! Ire bila genbiltzen motel, ire bila! Txiribiton, lasai! Salbatzera etorri gaituk! Baina, nortu zaretezue? Gu nortzu garen? Bai. Txirri eta mirri pailazoak? Txiribitonen adiskideak! Txiribitonen laguna bat zerate? Ongi etorri! Eskerrik asko, jauna! Aizu, jauna, eta zu nor zara? Hori, nor Ni nor naizen? Bai! Xurro González. Bandoleroa. Bandoleroa? Hau sartu ainerekin? Geldik! Gauzatxo bat jakin beharra daukaz zuen gandik. Zergaitik erazoten diazue niri hain gogor? Esango dizut. Zergaitik erazoten diazuen hain gogor? Lapurra handi bat zarelako. Ni lapurra? Bai! Eta Ni naiz lapurra. Senyoritoari barrabaskeria handiak egiten dizkitzulako. Nik? Bai! Senyoritoa da lapurra eta maltzurra. Senyoritoa. Senyoritoa lapurra, ederki asko jaso gintuen bere etxian. Egia da. Nolako parranda ingenuen. Segi, Jose. Hauna. Orain ikusiko duzen norden mazurra eta lapurra. Ja. Andaluzia guztiko Guardia Zibilen buru den Crispinen aginduz, herri honetako orkan zintzilikatuko dira Xurro Danboleroa eta Xiribiton potolo zekena. Asilotzen dituan arantzat, sari berezi bat egongo da. Eskubiderik ez da? Ikusten alduze ordun, noiz norden gaiztua eta lapurra eta mazurra. Konturatzen gera bai. Eta Crispin bere laguntzailea da. Eta eskarmentu bat eman behar diogu. Horixe! Esango dizu. Eskarmentu bat. Plan bat bururatzen ari zait. Ara, etozta. Arriskutsuegia da, arriskutsuegia. Guretzat ez dago gauza zailik. Ez jauna, mirrik arrazoia du. Xurro González aragi libre da eta zuemena da Bartola izan da? Bartora? Ze Bartora? Horrela izkitugu inoiz atxilotuko. Crispin! Ez, rekompensa horrekin ziuro. Rekompensa. Ikusten? Hemen gaudegu, hemen! Hemen dakarkizuegu. Kostazeigu eta asko gainera, Asko! Harrapatzea, baina hemen dago. Zorionak. Ulertu behar duzuen lagun bat harrapatzea. Noski. Dela nola alako lana, Uler, komprenitzen dugu. Baina kendu potolo horien nere biztatik. Kendu potolo nere biztatik. Segi! Eraman, bere zulora. Nire zorionik bedoena. Mil esker. Nire zorionik bedoena. Atsegina, baina mil esker. Hau ospatu inber da! Tori, edan dezagun! Edan. Zuek batez ere edan! Bai, hemen ospatzeko gauza data, Topa, Crispin, topa! Harrapatu dugu! Segi zuek ospatzen! Berezitu zueta. Zuek ospatu batez ere! Zuentzat ekarri dugu bati bat. Ederrak, Andaluzia. Segi, zuek! Segi, Topa, Crispin! Aizue, zergatik ez duzue dantza pixka bat egiten ospatzeko? Ideia polita, Miri. Danza! Venga, danza! Zukiki, venga!
señorito. Alza porru! Ai, kasi du. Moskor eginda zeude. Honena, txiriton! Honena, txurro hori abitsatzea izango du. Bai, ea, erasoaldia egin dezala lehen bailen. Horixe, guazen azka. Ederra indiogu, señoritori. Orain arteko erazorik ederrena izan da. Aizazu, txurro, nik uste dut honek kanta bat merezi duela. Bai, jauna, bota! Bazea! Arrosko ibiltzen zen, señoritoa gaur arte, arrosko ibiltzen zen, baina hemendik aurrera eskarmentua daukate. Señoritoa genuen dutenen jauta jabe, señoritoa genuen, laizter geldituko zaigu, kalzontzillori gabe. Andaluzia aldean ederki bini gara, Andaluzia aldean, bidaia berrien bila, bagoaz tortolikara. Zira! Amaia! Alza porro! Ala zerrerito, amaia! Ala zerrerito! Ala minicia! Amaia! carbón, mujer Andrea eta hombre gizon, Shanti, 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 chiribi, chiribitero, Shanti, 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 chiribi, chiribiton. Chimpon, chirrita, mirrita, chiribiton, ni nauzue txirri, jakin zuta on, besteak birrita txiribiton. Shanti, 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 txiribi, txiribitero, Shanti, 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 txiribi, txiribiton. Chimpon, txirrita, mirrita, txiribiton. Ondo entzuzazue, nire izena, Mirrita munduko guapuena. Shanti, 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 chiribi, chiribitero, Shanti, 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 chiribi, chiribiton. Chimpon, chirrita, mirrita, chiribiton. Augure, chiribiton. Shanti, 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 chiribi, chiribitero, Shanti, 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 chiribi, chiribiton. Chimpon, chirrita, mirrita, chiribiton. Sagarra manzana y calza carbón. Mujer Andrea eta hombre gizon. Shanti, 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 chiribi, chiribitero.
Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Tximpon.